Otxoportilloko lezea, basakeria frankistaren salaketa eta giza eskubideen defentsaren adibide garbienetako bat bihurtu da. Gure presentzia eta parte hartze aktiboak bizitza bidegabaki kendu zitzaien haiek omentzen ditu. Eta bide batez memoria tokia sendotzen du. Haien memoria, gure memoria. Asesinaron porque lo único que buscaban era una sociedad más justa, que no hubiera unas grandes diferencias entre clases y que todo el mundo tuviera su trabajo y su pan. Yo creo que nosotros tenemos dos deudas. Una, hacerles los homenajes para que no se nos olvide nunca estas personas que fueron olvidadas tantos años, y dos, para tratar de conseguir los logros que ellos iban consiguiendo poco a poco. Zainetetik, lehenik eta behin, anaitasunezko maitasun besarkada beroa bidali nahi diegu Nafarroan fasismoak ereldikoen senide eta lagunei. Badakigu, gutako askok oraindik ezin izan ditugula gure senideen gorpuztiak aurkitu. Funtsezko gaia, egin zizkiguten zauri guztiak josten hasteko eta beharrezkoa gure eta gure senideen bizitzek aurrera egin dezaten. Gurekide Claudio Doroteo Diegezen alaba den Kontxaren borroka eta kemena azpimarratu nahi ditugu gaur. Altsasun harrapatuta eta sorozarretan eraila, duela urtebete baino gutxiago haren arrastoak DNA bidez identifikatuta hobi komun honetan agertu ziren. Guretzat, Kontxa bere aitaren bila dabilen alaba nekaezinaren eredua da. Fasismoa beragan jasan zuen aurra zenetik. Gaur eta hemen zu omendu nahi zaitugu. Baita senideen bila jarraitzen duten senitarteko guztiak ere. Eta hor bertso hauen